Kaixo, nola sentitzen naizen jolasa aurkeztean nator? Jolasa hau guri Abaraskako familia bateko paretu zigun, eta, aurkeztu nahi dizuet, iruditzen zaidalako erraxa etxean itxeko, eta emango digulako aukera gure seme-alabakin hitz egiteko, sentimentuei buruz eta ez. Ikusten zute argazki mordo badia, adin ezberdinetako aurran argazkia dia, eta argazki hoitan ikusten diena da, sentimentu ezberdinak, ez? Ikusten da serria, ikusten da negarra, ikusten da nekia, ikusten da amorrua, asperdura, ikusten zute, ez? Argazki asko, tamaina eta forma diferentetakoak, eta bakotxan ere ikusten da sentimentu bat, ez edo? Orduan, nik uste dut politalitzak aurra beraiekin sortzia, ze sortzen aigan momentu horretan, tartetxo bat pasako dugu elkarrekin, eta itzein ningo dugu sentimentu hauetaz, ez? Bai guk eta bai beraiek, ez? Noiz gaude aserre, zerk sortzen digu tristura, noiz sentitu dugu, ez? Sentimentu hau, edo noiz indugu negar, eta zergatik, eta mango digu aukera, ez? Edo askotan irudi batek guretzako gauza bat esan nahiko du, eta igual beraientzako beste bat, ez? Nik uste du sortze horretan, badagula zeitzeina eta gero jolasteko modua izan daitezke oso ezberdina baita, ez? Pixka bat, izan daiteke edozein momentutan, guk kutxa batian jasoa ditugu, kutxa hortatik atera eta hitz egin, izan daiteke aurra edo heldua bera ere, momentu konkretu batian, sentimentu konkretu bat bizitzen nahi baldin bada, hortaz hitz egitea baita, ez? Hemen bitu, proposatzen dizuet buruz bera jarri, eta argazkilari buelta eman, eta hori, sentitu dut nik. Hori, momentu batian, aserre gaudenian edo, lehen aipatzen nuna, ez? Karta horiek bilatu eta jolastu. Nik uste dute, azkenean gune duguna da, baliabidik eskaini, eta gero famili bakotxak ikusiko du noiz, nola, eta ze modutara erabili, guk eskaintzen dizkizu egun material hauek edo, ez? Besterik gabe hauxe zen pixka bat aurkeztu nahi genuna, eta baliogarri baldin mazaizue, aurrera.